Atzo aurkeztu zen Nafarroko Parlamentuan eskuin muturreko taldek edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko ekintzen biktimen errekonozimenduari eta erreparazioari buruzko 16/2019 foru legearen lehen jarduera memoria. Urrat garrantzitsua dela deritzogu. Gure herrialdeko indarkeria guztiak aitortu eta erreparatzeko bidean. Baino uste dugu oraindik asko dagoela egiteko arlo honetan. Izan ere, gurekiko isiltasuna, gutxiespena eta negazionismoa luzaroan mantendu izan den jarrera dira eta denbora tarte horretan asko da sufritutakoa. Uste dugu, halaber, beharrezkoa dela bizikidetzaren eraikuntzan aurrera egitea. Justiziaren baloreetan oinarriturik eta mendeku goseri gabe, baina hori bai, biktima guztiak aitortuak sentituko garen tokian. Denak kontuan hartzen ez diren bitartean, memoria kolektibo osatu gabe bati buruz hitz egiten jarraituko baitugu.